Errealitatea eta fikzioaren artean bizi ohi da oroimena, ura bihurritu, desitxuratu edo edertzeko. Eta horretaz hitz egitera dator Carlos Linazasoro idazlea. Ez naiz ondo akordatzen izendatu duen autoagiografiaren karietara. Carlos, liburuak azaletik kontatuko dizkigu intentzio guztiak. Ze santu berezi daukagun liburuan. Bai, bueno, horri guztien da nire aurpegi izarduna eta... Bai, bueno, portada nahiko, en fin, esan nuke potente xamarra da, baina, bueno, santu egin nauten ez, bueno, santu zantzita nago. Egingo dugu, jolas hasieratik, hain ondo egite dituzu tituluak bestientzat, zeure buruentzat titulu onak aukeratu behar, autoagiografia bat izango dau. Agiografiak santuen biziak dira. Bai, eta auto da nire santu bizitza, autoagiografia. Eta, bueno, pixka bat kontua da, esan nuen, liburua presentatu nuenean, santu egin nautela, gaztetan ez nintzelako izan enfant terrible bat. Ni oso, bueno, apala, zintzoa izan, eta ni gaztean nintzanean denak ziren oso idazle, nire garaiko idazleak oso terriblea ziren, oso enfant terribleak, ez da? Epatatzea eta gustatzen zaien, eta nik ez nuen oso zintzoa, oso apala nintzen, eta horregatik santutu naute. Horregaitik? Bai. Eta apur bat, zeuk esandakoa da, ia oker banauen, desilusio punto bat, une honetan? Edo ez? Desilusioa. Desilusio puntu bet. Bai. Eta horrek merezi zauen ja santu egitea. Bai. Da santu... Bai. Izan da bestelako posizio batetik aritu. Bai, beste baldintzetakoa zen, bueno, frakaso puntu bat, ez da. Zure ibilbide literarioan, eta nik, bueno, horretaz badaukat kopuru nahiko desentea, ez da, eta beste baldintzari ere betetzen nuen, eta horregatik santu izendapen hori. Poeta, Carlos, zure poesia liburuak irakurri ditugu, liburu asko kaleratu dituzu, ipuinak, aforismoak, laburretik apurtxu bet, bibliotekarioa zara zeu, filologoa, ikasketaz, eta apurtxu bet beti, hizkuntzaren inguruan, eta idazten bebai, zaure karpenak egiten urte asko, ja. Bai, bueno, ni oso gazterik hasi nintzen idazten. Lehenengo liburua argitaratu 27 urterekin egin nuen, eta bueno, beti idatzi izan dut, eta beti, bueno, eta irakurri asko, bestela nik uste ez dagoela idazterik. Eta nire bizitza, bueno, idatzi gabe ez dago, ezin dut, ezin da ulertu, ez da, horrek eman dio pixka da zentzua nire bizitzari, ez da. Maitasun ariketa bat, izango da? Baita ere, bai. Nire, bueno, poemaia gehienak edo maitasunari buruzkoak dira, ez da. Maitasuna da, nik uste dut, munduan dagoen indarrik handiena, ez da.
eta maitatu egin behar da, eta maitatu egin behar zaituzte ez. Maite dugun, baten bat, gonbidatuko dugu, gainera, gero geurekin bat egiten programan. Bai. Nor etorriko da? Juan Cruz, idera bide etorriko da, aspaldiko laguna, eta ibilbide honetan lagun izan dut, elkarren lagun, eta nire lanetan ere, bera niretzako nolabait maisu bat izan da, ezta? Bera ni baino zarragoa, lehenago hazitzen idazten, eta liburu asko pasa izan dizkiot, eta pasatzen dizkiot begiratu ditzan, eta bere aholkuak ematen dizkit, eta Juan Cruz lagun mina eta maisua da niretzako. Estonaturik nago. Ergatiboa da euskaldun egiten gaituena. Ka esatea kosta egiten da badakit, baina ergatiborik gabe, galdurik gaude gazteleraren imperialismoaren zehazkan. Carlos, akordatzen gara edo ez gara oso ondo akordatzen? Ja, memoria eta haragia flakoak dira. Eta gero eta zailagoa da gauzetaz akordatzea. Oharra, irakurleari momenturen baten, ez naiz ondo akordatzen bai tituloan ekartzen dugu, baina gero ez duzu sekula irakurriko, da bestelako kontuak izango ditugu horbe bai. Apurtxu bet, ze izan da, nolako ariketa izan da, 101 testu bilduko dituzu liburuan, noiz ikusten duzu, hauek era honetara jantzita liburu baten egon daitezke? Datarekin eta urte ezberdinetan idatzitako piezak dira. Bai, nik uste liburu honen sorrera, nik urteak pasa ditut astero zutabe bat idazten, eta ohitura, ia 40 urteren ondoren, ohitura hartzen duzu astero, hori kronikatxo bat idazteko, ezta? Eta, egia esan, lana da, baina gustora egin izan dudan lana, ezta? Batzutan pixka bat gelditzen zera, urduri xamari biltzen zera, ia iritsi da eguna eta bidali behar dezu, eta, hemen ere, azkenean 101 zutabe kronika bildu ditut, ezta? Eta 101 101 oso zenbaki nolabait simbolikoa da, ez? Barruan esplikatzen da zergatik da, eta horre dalmatak eta azaltzen dira, eta nire haurtzaroko liburu kutxuna da, ezta? Eta horri referentzia egiten zaio. Laburraren indarra. Oso ados nau, momentu baten esaten zu, ezta? Novela luzeak idazteko talento handia izan behar du pertsona batek, hori dinot, ezer ez egoteko soberan eta liburu oso nahi izateko, baina laburrak indarra daukanien, zein indar daukan bebai, eta askotan justifikatzen egon behar gara laburra gustatzen zaigunok, zergaitik ematen diogun horren beste balia? Bai, nik beti aldarrikatu izan dut laburtasuna, eta nire lan guztiak laburrak izan dira. Nik poemak eta ipuinak idatzi ditut, eta gainera gero eta laburrago, lehen ipuin luzeak idazten dituen, eta orain mikro ipuinak idaztea gustatzen zait, poema luzeak, baina orain laburragoak, gero eta laburragoak, haikuak, sonetoak, aforismoak, nik uste dut laburtasunak, labur idazteak indarra handiagoa duela. Oso ezberdinak euren artean.
aipatu dituzun guztiak, Bai. eta idazteko segurazki buru ere jarri behar dela. Horretan, sonetoak idazten bazabiltz, edo aforismoak idazten bazabiltz, buru ere jarri behar da. Bai. Horretan, oso ezberdinak dira. Bai, hori nire mekanismoa hori da. Gauza bat, ez dakit, adibidez, orain aforismoak idazten ari naiz, ezta? Burua daukat hortara jarria egun osoan. Eta pasako dut, igual hilabete, buruari bueltak emanez, aforismoak idazteko. Nolabait aforismoak bat, igual erori liteke bat zerutik, ez da, taka. Baina burua hortara jarri behar duzu, burua begira da, eta ez bastakit, jaikuak idazten ari naizenean, hortara daukat burua. Eta ipuinak idazten ari naizenean, ipuinetara daukat jarria burua begira da. Hori da, hori nire lan egiteko modua. Zezen jazti ederra zerutik erortzen dienien, baina... Gutxitan. Baina lan asko egin behar da horretarako, eta idaztari buruzko, lanari buruzko gogoetak ere egite dituzu liburuan, eta purtsu bet, ironiatik, zeure buruari barre egiten, segurazki irakurleari bebai ziria sartzen jolasa egongo da liburu honetan asko, eta hortik, gauza asko kontatu eta zure biografia horretan, agiografia horretan, autoagiografia horretan, ezinbestekoak izan diren gaiak ekarri guri. Bai, azkenean, kontatzen dira historiak, kontatzen dira benetako gauzak eta fikzioa, baina dena nasian, eta erreferentziak guztiz aldrebes emanak daude, azkenean nolabait ludikotasun horretan hori ere beste idazle, irakurlea nolabait moskeatzeko modu bada, ezta? Ematen dira erreferentziak, datak, lekuak, eta denak, batzuk ondo emana daude, beste batzuk ez hainbeste, nire memoria ja oso flakoa da, ez naiz ondo akordatzen gauzetaz, eta orduan, kontatzen ditut gauzak, eta irakurleak ez daki inoiz, benetan ari zeran edo ez, eta ironia dago, eta estena sartzen da, eta ziria sartzen da, eta santu izendatu nautenez, hostiak ere banatzen dira, hori dalako santu baten beste eginkizunetako bat, ezta? Eta banatzen da egurra, jende askori edo, filiak, fobiak, nire irakurketak, gauza asko dago liburuan. Nire gomendioa da Dona Leonen Brunetti komisarioaren seriearen azkeneko eleberria, orain atera berria, uda aurretik. Ezagutzen duenak badaki Brunetti zelako gizon zintzoa den, eta bere historietan azkenean parte polizialak ero galtzen du, bada garrantzitsua, baina politia da ze bere emaztearekin batez ere, bere lankideekin, bere hiriarekin daukan erlazioa komisarioak, eta erlazio horien bidez nola tratatzen dituen turismo zuntxigarria, nola tratatzen duen naturak bizi duen orain arrisku ero momentu hilala bizikoa, eta beti atsegin, beti irribartsu eta beti oso jakitun bezala eta oso erreflexio politekin. Horregatik gomendioa Dona Leonen azken liburu hau. Irakurlea gogoan daukazu, idazten zuen onelako
batzuk absurdoagoak dira, beste batzuk baino, batzuk oso zentzudunak die, kontakizunetan eta bebai. Badakozu joku horretan, jolas horretan, zeuretzat da, bestearentzat da, apurtxu bet erdibana? Bai, bueno, lehenengo niretzako da, baina bueno, norbaitentzako idazten duzu, ez da beti beste batentzako, ez, eta orduan, bueno, nik ez dut irakurle bat konkretuki buruan izaten, ez da, baina bai nahi dut irakurleak, liburua irakurtzen duenean, parte hartzera jolas horretan, ez da, eta azkenean berak ere bere zatia jarri behar du. Garrantzitsua da nolabait partekatze hori, ez da. Berak, bueno, eta bakoitzak segurasko testua irakurtzen duenean, irakurketa desberdina egingo du, ez? Ze ematen dute bueno, zentzu esan nahi asko izan dezake testu batek. 101 atal, Carlos, eta nola aldatu den gauza batzuk eta kezka batzuk oso komunak izango dira, betidanik, aspaldiko pasarteak egongo dira, izen propio asko bai oso divertigarriak izan direnak, Laboaren, Iparragirreren edo Uztapideren kontuek irakurtzi, kanpoko idazliek eta bar poetak ez ezagunak dienak eta hori gustatzen zaigun ontzat, bueno, bazka ederra dauka liburuek bai, baina kezka barriak ezinbestean meditazioa egin, danok erdi zoratute gabiltzelako, droga batzuk hartu lasai egoteko, immigrazioa esate baterako, eta badauz, bueno, bestelako era baten idatzita aldatzen doanaren eta kezka berrien zaku horretan bai. Bai, bueno, azkenean nire kezkak daude, ez da, asko nire bizitzatik hartutako gauzak, beste batzuk fikzioa dira, beste gai batzuk, bueno, egunerokotasun zera daukate, ez da ikutu hori, beste batzuk filosofikoagoa dira, beste batzuk humoretsuak, gai batzuk absurdogoak, baina denetan dago pixka bat nire kezka, ez da? Edozen gaietaz, nire kezka. Eta bueno, gero asko dago nire irakurketez, nire pixka bat, bueno, azkenean poetika da, ez da. Eta estil hori eta zeure firma hori, esan dugu, errealitatea kontatzen egongo gara? Fikzioa edo errakuntzak, nahitazkuek ez naizelako oso ondo akordatzen eta zeuek ikusi zer egiten duzuen honekin. Nahi ez desan, Carlos idazle moduen hau autua da, zer egin, neure buruari zintzo izaten jarraitu, bestelako kontu batzuk egin, neure estiloari jarraitu izate dituzu, horrelako kezkak? Nire buruarekin behintzat idazten dudanean duin izaten nik uste jarraitzen dutela, ez da? Nire estiloari eusten, nire estiloa, nire kontatzeko modua, nire kezkak, eta horrek badauzka bere alde onak eta bere alde txarrak, ez da? Baina, bueno, horretan leial izan beharra dago. Bestela hau, ez da, idazle batek horri bere, nolabait bere izaera propio horri eutsi behar dio. Nik estilo nolabait ahots propio takit original, baino bakar hori lortzea izan da nire betiko kezka nagusia, ez da. Eta horrek esaten dizut, alde onak ditu eta alde txarrak. Txinpunbak eta luminariako da zu artifizialak esateko modu polit bat ondarri bin entzun nuena. Eta, bueno, ze esango dut, autopropaganda egingo dut. Mobiliken baukazu txinparta
tximista, txipristiplasta, zipristin, eta dena. Baina irakurle onarentzat nik usteet denak direla, txinpartaz beteak. Aukeratu dut Mario Benedettiren Primavera con una esquina rota, berez oso histori gogorra kontatzen du, Uruguaiko diktadura garaian kokatuta, baina nola kontatuta dagoen eta batez ere Beatriz Aurrorren pertsonaiak idazte dituen gutunak bihurtze dute maitagarri eta oso liburu goxo eta polita, eta bai ematen du gainera, aidia bizitza hobe bat imaginatzen, zerbait zehatzen, eta askotan berri irakurtzen ditut ataloi bakarrikan, gutunen atala, aurrak idatzeko gutunen atala, eta horixe. Liburu bat aipatzekotan, Aitor Aranaren liburu bat aipatuko nuke, Ipuin ilunak deitzen dena. Izenburuak dioen bezala ipuin ilunak dira beltzak. Eta zergatik hau aipatzen dut, azken hilabeteetan 3 aldiz irakurri baitut liburua eta hori gutitan gertatzen zaite, hainitzetan irakurtzea ber liburua. Eta bere historio beltzetan ilunetan, gainera murgiltzen gira, askotan zinemako film gogoangarriak ere heldu zaizkigu. Eta gainera bere historio beltzak ere euskal literaturarekin nahasten ditu. Eta horregatik liburu hau aipatu nahi dut. Ene bada, ez gara bihurgune arriskutsuren batetik hurbil egongo. Ez alda neska hau, Bixentek erdizirio erditxantxetan aipatu izan didana? Carlos, santu karnetak, ez dakit non banatzen diren, baina Juan Cruz Igarabideri igual bat, eman beharko diogu bai. Bueno, berak badauka, seguro badaukala. Bai, oso gizon hona da, santu, ni baino, segurazko ni baino santu handiagoa da. Idazle lagun, noiztik lagunek zuek, Juan Cruz? Urte hasi ginenetik idazten, ze gogoratzen dut, bigarren liburua, Tolosako liburutegian aurkeztu nuen, Carlos Antzegoen, Bernardo Atxagare bai, eta han elkar ezagutu, eta geroztik hor segitu dugu abentura hau konpartitzen. Gogoratzen dut, hain Koldobika ekarri behar dut gogora, Koldobika Jauregi, ze Koldobika Jauregik handik ezagutu eta handik denbora gutxira elkartu ginduen, bai Iñaki Epelderekin eta Longaronekin eta oso proiektu polit bat egiteko, poemekin da, grabatuekin da horrela. Beraz, aspalditik hasia da bai harremana. 3 hamarkadatik gora, idazten eta genero guztiak eginda, bat eta bestie, eta apurtxuet, zeuen kontuak kontatzen, zeue bai, Juan Cruz, azken egon ginena ura saltokaren bueltan apurtxuet berbetan, bestelako proposamen batekin Carlos bai, apurtxuet gogoeta egiteko momentu hona da? Bai, noski, beti hori, ez? Zeuen adinen? Bai. Eta Carlosen kasuan nik uste dut enziklopedia literario baten beste kapitulu bat daukagula hemen. Enziklopedia hortan aztertzen du ingurua eta batez ere bere burua. Eta hor, eta literaturaren azpildurak agertzen dira modu batera eta bestera. Ironia handiarekin, enaiz akordatzen, nahi dedanaz akordatzen naiz, o interesatzen zaidanaz akordatzen naiz, unkitzen hauenaz akordatzen naiz, literatur balioa eta artea eragiten didanaz akordatzen naiz, ez? Idatzi horretarako? Carlos, apurtxu bat esaten gabiltzena, bakoitzak bere estiloari jarraituta bai, oso liburu ezberdinek, zauen kontu buruz berbetan egoteko be, zuretzat bada apurtxu bat zeure marka bai, eta zeure estilotik, eta era honetara kontatuz, esan dako dana, eta jolas moduan proposatuz? Bai. Nik uste liburu hau gauza guztien gainetik jolasa dela, ludikotasuna aldarrikatzen dut.
bueno, literatura egiteko modu bat, ezta? Eta, bueno, irakurleak parte hartu dezala nire jolas horretan, ezta? Nik, bueno, nire gogoetak egiten ditut, nire gauzak kontatzen ditut, baina irakurleak bere partea jarri behar du. Berak eman behar dio nolabait bukaera edo hori da nik planteatzen dutena liburu honekin, ez da? Jolas egin dezala irakurleak, nirekin batera. Nola irakurtzen die lagunen liburuek? Bueno, lagunen liburu... Suposatzen dudalako, pasarteren bat irakurritan nik edo zuk, Juan Cruz ezberdin ulertuko ditugula gauze. Eta gero batzuetan aldez aurretik ere bai, oharrak eta zea, ez dana material guztiak ez, baina batzuetan hori ere egiten dugu, eta agian lehen gehiago egiten zen, ez dakit, oen dela urte batzuk gehiago egiten zen hori ez, gure artean, pixka bat, jende bat desagertuz joan da, eta gero taldeak ere desegiten joan dira, eta adizkide dirau irauten dugunok, adizkidetasun horri heltzen saiatzen gara, eta irakurtzen ditugu atzeko historiarekin batera. Nik uste hasieratik jolas egiten genuela, Carlosek esan duen hori, hasieratik literatura jolas bat izan zela, baina jolas, serio bat, bai, jolas serio bat. Baina kate begi hori bai, izaten zabiltzena Juan Cruz, apurtxu bet, Uztapiren kontuk eta kontaten esate baterako, zeuen aitxe eta Uztapi eta bar, karo, hartzen zuz, onelako kontuek, bueno, jartzen dituzu, jolas horretan, baina gazti hauek garanak hartzen ditugu, gazti hauetienak bestera batera hartuko dute bai, apurtxu bet, bueno, jolas hori eta transmisio lan hori bai, onelako kontuei esker. Bai. Carlosengan hasieratik ikusten da hori, zean tradizioarekiko memoria, ironia handi bat ere, nola irakurri dugun tradizioa, berak beste modu batera irakurtzen du, eta liburu batean modu batera, eta horrengo beste batera, eta jolastuz, baina esanez kontuz dotrinak da holako gauzak. Begira, ez dakituzu literarioa den, baina liburu bat, saga bat da, Millenniumeko Lisbeth Salander, taularatuko nuke. Zergatik? Iruditzen zaidalako oso emakume punkia eta makarra, eta atentzio handia deitzen dit, eta gero aparte oso enpoderatua delako emakume bezala, eta horrek flipatu egiten hau asko izugarri gustatzen zait. Seguru nago jende askok irakurri duen liburu bat izango dela. El Secreto liburua. Ni nire eskutan iritsi izenean liburu hori, esan genezake, nola pixkat momentu arraro batian, eta irakurri nuenean, esan meditaziora bultzatu ninduen, espiritual kontura gehiago bultzatu ninduen, eta egia esan arrez geroztik bizitza asko aldatu didala. Eta bideratuet pixka bat hortik, La mekanika del corazón. Asko gustatzen zaidan liburua da. Azala oso polita da, eta historia ere oso esanguratsua. Bada ume bat neguan jaio egiten dena bihotza gaizki duena, eta bere historioa da aldatzen diotela bihotza egurrezko erloju batengatik. Eta hiru arau ditu bere bizitza osoan. Lehendabizikoa da bere ezin dituela orratzak ikutu, bere haserrea edo kontrolatu egin behar duela, eta hirugarrena eta garrantzitsuena ezin dela maite mindu. Maite mintzen bada, orratzak bere azala zulatuko dute, eta erlojuak gelditu egingo da guztiz, orduan bera hil egingo da. Ironia, irakurri dut lekuren baten eta gustatu zait, umore garratza, liburuarentzat ondo dau. Umore garratza. Titulo moduen. Bai.
Zema lagun, hilko dituzun, hemen? Bueno, asko eta nik uste, asko eta behar baino gutxigo. Nik uste dut, bueno, hemen nire ondo islatzen duela liburuak ni naizena, ezta? Eta nik pensatzen dutena, eta nire filiak eta nire fobiak oso argi daude liburuan. Eta, bueno, jende, mendiko labana askotan azaltzen da. Eta nik uste dut, oraindikan gehiago erabili behar dela, erabiltzen dut, baina erruki handiz. Bueno, beste kezketako bat, bai Carlosek, bai Juan Cruzek bere obran, hizkuntza, euskara, zenbat lantzen duzuen zenbat bihurritzen zuien, kasu honetan erderakadak be ondo adierazitak, kontuz erderakada, kontuz hau oso garbizalea da, hizkuntzarekiko kezka hori. Bueno, azkenean honelako liburuak irakurtzen, irakurleok be jasotzen dugu, ezta? Ze landuak dauden alde horretatik. Bai, eta hori ere bide luze baten ondorio bada. Nik uste zera Carlosi hori oso modu naturalen ateratzen zaiola. Kezka hori eta lanketa hori. Ez dut uste kalkulatu gai noski eta landu, baina erabat kalkulatutako gauza denik baizik bide luze baten ondorioz ateratzen zaizkiolako gauzak eta hizkuntzarekin izan ditugun jarrerei buruzko ironia pila bat ikusten da etengabe, bai. Euskararekiko kezka hori, Carlos? Bai. Pero ardura, kezka, ardura hori. Bai. Bueno, azaltzen da nire kezka euskararekiko eta, bueno, gaur egun erabiltzen den euskara eta, bueno, badira pasarte batzuk, ergatiboa eta, bueno, adibidez ergatiboa, nik uste desagertu egin dela. Eta orduan, pues, ergatiboa desagertzen bada, pues... defendatzaile batzuk geratzen gara ondino, ez da? Erderaz, ez dakit, idazten hasi beharko dugu, eta hitz egiten, ez? Ja, bueno, eta horrelako kezka batzuk, ironia, retranka hundiez esanak ez da, baina, bueno, hor daude, bai. Eta, bueno, nik uste dut, ez dagoela esaldi bat, esaldi bakar bat, liburuan, esten bat ez daukana. Irakurtzea, idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea, egitea da. Hartzea, ematea da. Bazabiltz, zehozerekin eskuartien, bazabiltzie proiektuaren bat badaukazue? Bai, eskuartean bai. Oantxe, niri itzultze asko gustatzen zait. Niretzako egiten dut, jolas modun itzultzen dut, eta jolas batzuk itzule ditut, Eduard Liar, 19. mendeko idazle eta marrazkilari ospetsuaren limerikak inglesetik euskarara itzultzen pasatu ditut. Jolasian, tarteka puxka bat, eta horrela. Eta hori ja kaleratzeko dago, ez bain hori da. Eta beste gauzasko buruan, baina oainikan forma ematen, lasai. Lasai, lanien lasai guztera. Lasai. Carlos, badaukaz euskarti beste liburutxu bet? Nik oraintxe atera da... Sonetoena? Itzulpena? Sonetoak idatzen dituen euskeraz, ni ez nahi izan malau, hartan 200 edo zeuden, eta handikan batzuk aukeratu nituen, eta, bueno, nuen berridazketa edo moldaketa edo sorketa berri bat, 60 aukeratu, eta, bueno, orain atera da Del amor y del tiempo. Polibea argitaletxean, bueno,
bueno, soneto haien nolabait oi hartzuna edo. Eta bueno, hori atera dorain, eta bueno, datorren urterako badauzkat 2 liburu ja hitzartuak, nobel labur bat, eta aforismo poetika liburu bat. Biek bilak bukatuta dauzkat. Eta baina antzean, pues bueno, ni badakizu, ni sumendi bat naiz eta ezin dute idatzi gabe bizi, osea, bueno, pues ari naiz poema, jaikuak, aforismoak, sonetoak, ari naiz etengabe idazten. Egileak haur motxiladunen bizipenak ekarri ditu fikziora. Eleberria bere esperientzian eta egoera bera bizi izan duten beste haur batzuenean oinarrituta dago. Hau da autorearen lehen liburua. Gerraren eta konzentrazio esparruen izugarrikeriak kontatzen dituen autobiografia paregabea. 20. mendeko literaturaren maixulana, Santi Leone idazleak euskaratua. Franco Jara poeta estatubatuarra, Moma arte galeria, Oteiza eta Txillida. Sarasolaren begirada poetikoak saiakera izatea zijoana literatura bihurtu du begirada ironiko bezain alai baten bidez. Bueno, bukatzeko liburua irakurlea gomendatu nahi nuke nire liburu jolas honetan parte hartzera eta berak baina nahi nuke erne irakurtzea liburua, ze bestela igual dauden jolas txiki guztiak ez ditu bere egingo eta horregatik pizka bat jolas honetan parte hartzera gonbidatzen dut eta ondo pasatzen duen eta disfrutatzen duen hemen egiten diran keinu eta jolas guztiekin.